haudet jen izenian. Santa Isabel. Bueno, beste urte bat gehiago, hemen erauteko, eta lehenko urtekoa gehienak hemen ikusten zaitu eta hazen poza emateia. Hazen poza emateia. Eta hortik aurrera zinen asko esango, oan bazkantzea etorri zaten, eta hemen kontu baso gore da. Orduan, hori da noi. Bueno, etzako benetan ongi etorri, niretzako beti esaten dut plazerra dela, bazkari honetara etortzea. Beraz, mila esker gonbidapenagatik. Ikusten dugu festak ez dutela adinik, festak denentzako diala, eta aurten gaina uste saiakera berezi bat indala, festak denentzako iristeko. Beraz, bueno, beste, gabe benetan ondo pasa, gaina esan digute, dantzati txiki bat izango dela bazkatuta gero, beraz, gero aukera dakau elkarrekin dantzatzeko. Hor egin, eta gora Usurbil, eta gora Santa Isabela.